Uste dut guztio dakigula, aldarrikatu behar dugula palestinarrek eta palestinak herrialdea baduela eskubidea bizirik bizitzeko, eta eskatu behar dugulako bai Nafarroko parlamentuan, bai toki guztietan Israel atera behar dela lehen bai lehen Gazatik eta atera behar dela Palestinatik, eta refusatu guztia bueltatu behar direla Palestinara. Bueno, bakigu guztio politikariak nolakoa diren, eta igual zerbait esango dute, baina gero benetan boikot egin behar denean, bakigu ez dutela egingo. Eta horregatik gauder hemen, alderrikatu behar dugulako boikota, egin behar da zentzu guztietan politikoa, kulturala eta deportiboa, eta zentzu guztietan egin behar diogu boikot Israeli, hori delako modu bakarra egoera honekin amaitzeko. Palestina! Jendeari animatu, la kontzentra guztietara, itzaldi guztietara. Ze, bueno, igual, adin bat dugunok, igual badakigu zertan datza konfliktu hau. Ez da, batzuk erraten dute badela erlijioaren kontua, baina ez da hola. Eta batez ere gazteak animatzen diren, pixkat gehiago jakiteko honi buruz. Thank you.